Martxoaren 23-tik abenduaren 3-ra, 11 egunez, euskeraz dakien danak euskeraz bakarrik itea lortu nahi dugu. eta euskeraz ulertzen duen denei euskeraz itia. Nire hitza aldaketa. Euskeraz gehiago eta jende gehiagoarekin egin nahi dugu. Eta gure ohiturak aldatu. Euskara guztiona da eta denok hartuko dugu parte. Gure helburua ahalik eta herritar gehien inplikatzea da. Egitasmo honek alaia eta pozgarria izan behar du. Kirol proba bati aurre egiteko baikortasuna behar da, eta euskaraldiare ere hala heldu nahi nioke. Talde antolatzaile sendoa behar du, adostasunean eta giro honean arituko dena. Eta herri bakoitzean 11 partaideko 11 talde osatu da. Erabilera bultzatzeko, euskaraz ondo dakitenekin eta ez dakitenekin ere bai. Hasteko 11 egunez, eta gero-gerokoak. Ariketa pertsonal bat, taldearen babesarekin. Euskara ikasteko ahalegina egiten ari naiz euskaltegian. Eta ikasiko dut, erabili egin behar dut. Eta horretarako nirekin euskaraz egingo dutenak behar dut. Behar dugu alde egotetik egitera pasatzera. Norberak euskeraz egitea eta ingurukoek guk euskeraz egin dezagun ustea eta hola. Beste mendetan euskara bizirik egon izan bada da, gure horrekoak ikasi, erabili eta ondorengoa erakutsi gelako. Oain inoiz baino baliabide gehiago askaula, guri detokatu zaigu ondorengoa erakustea eta bizirik jarraitzea. Irudiaten letra, L, daramate lagun eta entzule hitzek ere. Lagun entzuleok, oparitu didaten letra ederrau eta gainerako guztiak ez dira nireak, guztiona baizik. Elkarren arteko harremanak hobetu eta beldurrak, lotzak, aurreiritziak uxatzeko balioko digu euskaraldiak. Ekitaldia euskararen lurralde guztietara hedatuko da. Euskal Herriko herri guztietara. Ipar eta hego. Ekialde eta mendebalde. Eta gu 11 ekimenean parte hartuko dugu.